Ostegunean, ziurazki, legebiltzarrean onartuko den kutxen legeari buruzko balorazioa egiteko agertu gara gaur bilduko udal ordezkariak. Euskal Herria eta Espainiako eskuineko indarrek, PNV-ek eta PP-ek adostutako legea ez dator inolaz ere bat guk nahi eraiki nahi dugun herri ereduarekin, ez da beharrezkoa dugun finantza sistema publikoarekin. Udal ordezkariak gara eta kutxen legeak udalak baztertu egiten dituela azpimarratu behar den. Alde batetik, udalen ordezkaritza murriztu egiten du, bestetik ordezkaritza horren aniztasuna ere murrizten du, eta gainera udalerri txikienen ordezkaritza erabat ezabatzen du. Agortuta dagoen legegintzaldiaren amaieran, Eusko Alderdi Jeltzaleak eta PP-ek adostutako legeak udalen ordezkaritza murrizteekin batera herrialdena biderkatu egiten du. Diputazioen ordezkaritzari batzar nagusienetakoa gehituz. Era berean, legebiltzarraren ordezkaritza baztertu eginda, legea adostu dutenen alderdikeria agerian utziz. Eusko Alderdi Jeltzaleak eta PP-ek hiru herrialdetako kutxetan zein kutxa banken dituzten interesak babestu nahi dituzte legearekin. Euskal finantza sistemak publikotik gertuen dagoena garatzeko aukera ezin hobea galduko da ostegunean. Euskal gizartearen beharrei erantzungo dion kutxen eredu publiko, soziala, parte hartzailea eta demokratikoa garatzeko aukera galduko da. Hala ere, Bilduk herriaren egituraketan lagundu eta euskal gizartearen aniztasun politikoa kutxen asanblada eta administrazio kontseilutara eramango duen kutxen legearen beharra aldarrikatzen du.